Itsaso barea egokitu zitzaien bastudatarrei. New Yorkera iritsi zirenean, itzazartirik gabea. Ekainak 11. New Yorkero sarrera ikaragarria izan da. Egun eguzkitxoa, tamaina guztietako bapore eta vaporetxoen artean sartu gara. Haien artean batzuek nire ereak zeramatzaten Hudson ibaien gora, beste batzuk trenak zeramatzen gabarrak ziren gerrako barkuak eta abar. Hotelera joan gara. Macalpin hotela munduko bigarren hotelik handiena da. 26 solairu ditu eta $13 milioi kostatu zen. Hotelean egunero ematen digute gaztelaniaz idatzitako La Prensa izeneko egunkaria. Jostorratzak daude ari zuri eta beltzarekin botoiak eta telefonoa, baina ez dago pitzontzirik. Bainurako komuna erabiltzen dugu. Macalpin hotela ez da gaur egun existitzen. Sasoi batean New Yorkeko hotelik dutzukoena zen, baina 80ko hamarkadan gainbehera izan zuen. Udaletxeak alokatzen zituen gelak bertan homelessak sartzeko. Apartamentuak dira orain. New Yorken zeudula bastidak dio munduko eraikinik gaienera igo zirela. Woolworth etxeko 58 solairura. Orduan ez zegoen jasoa ez da Empire State entzutetsua ere. Dena den, hasia zegoen New Yorken etxe orratzen sukarra. Woolworth dotorea horren adibide da. 1911 eraikia, New Yorkeko hasieratako zeru arraskaria da.